ez daula zalantzari. Mare ban gurea, nena, baina igual ez pasarse. Gurea. Gaur dakaguna ikusita, agian Longelbi. Gurea beti. Trajeagaz ikusten bagaituzue, increíble, eharrak era. Elegantena gu, ez da? Lo, erdu nizkatan, lo. Gusak pikatzen da gehien aurrek urtean irabazi zaurian eta ia ez dira puntatzen aurten, zen nahi zuten irabazten hor utzi. Gu ere, bai, gu. Lehen patxiku, baina aia patxiku harten uste dut, ez? Ez dela gertuko. Gu. Nik uste dut badauzela pare bat, igual ez dut izenik esan behar, ez que, karo, pikatienak direz, mehatxuak egon dira. Denak, gu izan ezik. Galdako nahiko pikatiak bai. Pika egoten da, baina pik esan orokorrean.